Pandemiaren ondorengo Sanferminak bereziak izan ziren. Dokumentala egin genuen, hori aztertzeko, iruindar mordoa elkarrizketatu genuen, eta baita kanpoko jendea ere. Bestarako gogoa bazen, erroetara itzultzeko gogoa. Eta lortu zen, Sanferminak berriro izan ziren munduko bestarik onenak. Egoera gaur oso ezberdina da. Azter dezagun testu ingurua. Sanfermin hauek datoz une erabakigarrian gizateriaren historian. Begira hartza, bizirauteko izotz zati baten bila dabil gaixua. Planeta urtzen ari den bitartean, txoro ilegorri batek dio 3. Mundu Gerraren atarian gaudela. Lurrarekin talka egin lezakeen asteroidearen traiektoria aldatzeko saiakerak egiten ari da NASA. Elon Musk Marterako ihesbidea prestatzen ari omen zaie aberatsei adimen artifizialak adierazten digu ez garela planetako argienak. Denak dira adierazle apokaliptikoak. Euri jasaitzelak, agorraldi amaigabeak Australia sutan, Venezia urpean, unibertsoa etengabean ditzen. Bukaera gertu da. Testu inguru honetan, iruindarrok besta erraldoia antolatzea aurreikusi dugu. ¡Pamploneses! ¡Pamplonesas! ¡Viva San Fermín! ¡Corre San Fermín! Bikain, gutxiago falta da Sanfermietarako, baina baita lurraren akaberarako ere. Demagun gauza biak egia direla. Nola biziko zenituzkete, besta hauek zuen bizitzako azkenak direla jakinen bazenute? Desagertze bidean dagoen mundu hau hankaz gora jarriko duten Sanferminak nolakoak izanen diren jakinei baldin baduzue? Geratu gurekin. Egia erran munduaren akabera urtero antzematen dugu Iruñean Sanferminak hurbildu ahala. Dendak ixten dira. Tabernek bere biltegiak betetzen dituzte. Karriketan komunak, kontenedoreak, esiak eta edozelako azpiegitura ezartzen da. Apokalipsirako prestatzen da hiri buruzagia. Sanfermin aurretiko nerbioak dira. Ekaina erdialdean, orazten gara prestaketa izten dugu japeina, eta orazten gara ja txandekin eta Sanfermietan hor egon behar garen artean dena antolatzen. Gutxinaka joten gara pamplonizatzen. Eta kanbioak eskatu, bankura joan, zu prestatuen behar dituzu gauzu zioiek, eta antolatu la Sanferminak. Duan goiz-goizetik joan bar gara, montatu behar dugu, eta egun bakoitzan badago txapelketa ez, eta erakustaldi ezberdin bat. Erkidegoetatik etortzen diren saltzailea, turistak, beste erkidegoetako jendea, bertakoak. Desberdin etortzen gara lanea, ezakit tristeago edo pixkat gorputza pixu gehiokin, ezakit. Guztia prestatzea, nola prestatzen diren reportajeak, festearen nekeak aurrera egin ahala, horre kamaran ere zerbait izateko. Baina iristen da 6, eta aldatzen da, ez da, zu pensatzen zuen, ez da, aldatzen da, erabat. Batean betetzen da taberna, momentu batean, segundo batean. Orduen euki behar duzu dena prest. Pasatu zen egin fanfarre bat bostean, eta ja azten zara animatzen. Azkenek urteetan ez naiz ez da geratu. Ni hartzen naiz super urduri. Sanferminak baino lehen jartzen naiz oso urduri. Adibidez, beste gai bat baino leheno, ez naiz hain urduri jartzen. Nabaritzen da ambientiko bai sanferminero.
Prestaketa hauek guztiak importanteak dira. Izan ere, San Ferminetan dena da muturrekoa. Ahal bezain bertze ospatzea, irudimenak irudika dezaken guztia eta gorputzak ahalbidetzen duen oro. Jatekoa eta edatekoa barne, bai. Besta azken mugetaraino eramatea eta haratago ere bai. Aurtengoa berezia izanen da? Lehen urtean izan ziren, baina uste honetan askotaz hobeak izango direla. Lehen pasatzea, denak esaten dute berdin. Denbora gelditzen da lan egiteko eta parra egiteko bai. Edo zein urte baino beto urten. Familiarekin eta lagunekin. Lo pixka bat egin, baso bat urartu eta berriz kalera. Bermutarako ja egon barra kalean. Ea noraino entzen garen, nik uste behintzat, ustaiaren 10eraino behintzat, bai. Gerokoak. Normalean, San Ferminetan etortzen dena, ez du katedrala ikusi nahi edo marresiak. 14 arte bizirik gaiatu nahi baduzu ezin zara beti aian 12 ordu batera. Egun batean dugu festa bat dela tanborrena. Lehenengo egunetik a tope, osea, egunero goizetik gauera, Estruenoa, gero ere dugu festa bat San Ferminetan dela jan behar dugula paella Santa Ana. Goizetik gauera, lo egin gabe, txupinazo, lo egin gabe, bazkaldu, tal, no sé qué, gauean, plaza de toros, osea, a tope, a tope. Aurtengoak ikusi beharko dira, seguro bereziak. Mundu guztia etorri behar hona, gora San Fermin! Nik uste dut izango direla San Ferminak, zoragarriak, uste dut eta espero dut. Ni beti ben San Ferminetan. 8-9 egun dira dana emateko, ez dakit gelditzen da dana, eta atope, dana ematera. Eta hortikan aurrera, auskalo. Egunero horreko egunean baino gehiago, alba da, eta gorputzak aguantatu arte, festa eta ospatu. Aurreko urtean justu izan zen COVID eta gero egin ziren lehendabizikoak, orduan agian pixkat lasaiagoak bai. Beti aurre ikusten ditut aurreko urtekoak, baino be alba da. Así que hori, pasen urtekoak oso onak izan ziren, zaila egongo da hori hobetzea, baina nik uste posible dela, eta bai oso ongi aurre ikusten ditut. Bestaren beraren izateari atxikita dago, gero eta gehiago nahi izatea. Ordu erdi gehiago egon nahi izatea, pote bat gehiago. Ja gau pasa egitea, dianetara artio irauteko, eta gero ja entzierrora arte, eta entzierroan adarretatik zentimetro bat gertuago egotea, gero eta gehiago nahi dugu beti. Baina zertaz doa festa hau? Haupa, Miki. In Pamplona, it is a time of fiesta and fun, of song and laughter, dancing in the streets. Gehien bat, Iruñeko eta Hurbileko jendearentzat badira jai oso importanteak, eta orduan, poztasuna nabaritzen da jendearen artean, eta oso polita da. Maitasuna, alaitasuna, balori horiek beti daude barnean. Ez da olako festa bat jaten zarela ikuskizun bat ikustera, baizu, zu zara protagonista edo dena gara protagonista, ez? San Ferminak nire herriko festak dira. Ni oso ondo pasatzen dute parrez egoten naiz, ze denetatik ikusten duzu, eta oso ongi. Beste modu bat.
disfrutatu asko. Soy de la jarana, y tú no, y tú no, y tú no. Soy de la jarana, soy de la jarana, y tú no, y tú no, y tú no. Ya está. Seitik 14 alde zarrean bizi eta gutxi gehiago. Bestearekin egotea, bestearekin dantzatzea, bestearekin denbora pasatzea, eta ez normaltasunean, baizik eta normaltasunetik kanpo, ez? Bueno, zeia bai naiz eta kanpoan egon, beti zaude ez, bihotza pizka bat nik uste hemen duzula, ez? Kaletan zehar, hainbeste musika egotea eta batez ere herriak egiten duen musika egotea presente jaietan, oso importantea da nik uste. Batez ere kalean egiten diren festak. Sanferminak agian bizitzaren ekstasia dira. Munduko jai politienetarikoa edo, eta gainera gurea da, ez? Iruñeko jendearena, Nafarroako jendearena. Giroaz eta jendeaz. Festa, musika batez ere. Emozioa, familia, lagunak, kuadrillaz eta... Bueno, hor ikusten den alaitasuna eta hori sentitzea, ez? Hori bizitzea. Sanferminen margen edo espazio horretan espresatzen ditugu horrelako gauzak. Hain gureak diren gauza hauek eta hain garrantzitsuak diren gauza hauek. Sortzen diren momentuaz disfrutatzeko oso egun politak. Herriaren, hori ez, makrojaia. Ez dakit, esplosio handiagoa. Nik ezagit zerbait konkretuki ospatzen dugu. Nik ospatu nahi dut, bizirik gaudela eta gustora gaudela eta egun horietan gozatzeko aukera dugula. Hau da Sanfermineko bihotza, jendea egiten duena. Nik uste dut dela ospatu, ez da deus zehazki ospatzen. Kanpoko jende esango du, festa eta no seke baino, eske Iruñekoak bizitzen dugu beste modu batean oso ez dakit, nola emozio hori, en plan, ez dakit, oso guai. Lagunekin juerga egitea eta ongi pasatzea, eta uste dut hori ospatzen dugula. Atera zaitezke Sanferminetan egunez, eta kriston parranda egin, inolako, taberna bakar bat ere zapaldu gabe. Intoxikazio masibo bat, 250 ordutan, holako zeozer, bai. Munduan dauden jairik herrikoienak eta kaletarrenak. Oso juerga polita da. Ospatzen dugu bizitzaren gauz ederrak. Urtean zehar, gertatzen diren gauzen artean, igual garrantzitsuena edo garrantzitsuenetarikoa, bai. Bizitza ospatzea da kontua. Batzuk ikuspegi erlijiosotik, bertzeek ikuspegi politikotik, kulturaletik, edo norberaren plazer hutsagatik. Norberak bere festa ospatzen du, eta are gehiago, festak aldarazten gaitu. Adi, errituak, zeremonia kolektiboak, aurra gizon edo emakume bihurtzen deneko erritua, heldua zahartzen denekoa, ezkongabea esposatzen denekoa, Sanferminak iruindarrendako bizitza erritual berezia dira? Haurtzarotik gaztetasunera, gaztetasunetik heldutasunera, eta Sanferminak ematen dituzte aukera horiek, rito simboliko horiek bizitzeko aukera.
zeozer denboran zehar mantentzeko errituak behar dira. Azkenean joan zaitezket, zure gurasoekin, zure semearekin, juerga egitera. Hori polita da ere. Zora desberdina, hasieran gazteagoa zeranean edo aurrarik ez dugu ikauzenean diferente bizizena gauean eta beste manera batea, baina aldatu da, baina, bueno, bakoitza badu bere, ez dakit, bere gauza ez ikusteko edo egiteko eta beti ongi gustora. Ba, nire amonaren etxera ikustera zezenak. Bueno, txikitan azkenean gurasoek bazuten festa justo San Ferminetan eta askotan egun bat egon eta alde egiten genuen, ez? Eta gero ja gaztaroan geratzen zara pixka bat gehiago, ez? Txikitatik handitara ja zonalde aldatzen joan ginen. Neurritan, ja, dakitza dinatik aurrera, ja, neurritan hartu behar dira gauzak. Jose Federico, eske dut bere mozorroa etxean. Ez, ja ez nahi ziaten, ez egia esan, ez txarangetara, bai, baino erraldoietara ez. Mundu guztia dauka baditu bere momentu bereziak. Gaztean nintzenean niretzako berena ziren dianak. Osa, niretzako iristea, gainera iristen ginen moduan eta, pues, bueno, lagunak. Dianetan gertatzen dena, osea, hor elkartzen den jende desberdintasun hori bakarrik San Ferminetan gertatzen da. Osea, ikusten da goizean ongi dotore ateratzen den jendea, familiak, denetarik ta gero hori juergan jarraitzen dugunok, kristo bat eginda, eta aurpegi oso txarro batekin, eta bertan juerga segitzeko pues, nahi horrekin. Niretzako bazen oberena. Txikitan gurasoekin eta gero ja pixka helduagoa izan da, peñan sartzen naiz asko eta peñan egiten digun ekintzak. Gazteok behar dute hilabete bat adibidez, edo gehiago disfrutatzeko batop eta gero beste fasera pasatzeko. Gero helduagoa baldin bazara, bagian 3-4 egunekin ja nahiko duzu. Nik gogoan dut, gaztean nintzenan enekiela zeguna zen, asteren astearte, asteazkena, gero heldutzen zarenean eta lan egiten duzunean askotan hori ez da inerresa galtzeaz. Aur txikiak dituzunean, pues dira erraldoiak, irikiak, barrakak eta lako gauzak, ez? Eta gero ja, pues gaztea zarenean edo ja aurrak alditu direnean, pues ja da parranda desberdina, eguna desberdina. Handiagoak garen einean, pues ja joaten gara gehiago arratsaldean dagoen festara, ja ez gara bakarri joaten gauean. Orain dela urte batzuk beti gauez, baina azken urtetan ja ez dakit agian adina edo, baina ja egunez. Iraganean, telefono mugikorrik ez egonean, gogoratzen naiz, nola joaten zinen kaletik, eta joaten zinen jendea aurkitzen, jendearekin topatzen, eta bueno, pues, gero ordu batean egongo gara ez dakit non. Eta nola ez egon telefono mugikorrarik, joan behar zenuen korrika ordu batean, normalki berandu iristen zinen, baina joaten zinen, pues, behar bada, unibersoaren metaforari pues, aurkitzen planeta desberdinak, San Fermina diren uniberso horren barruan, ez? Orain gainera ama naiz eta vamos, ez dauka zer ikusirik, bueno, pues ere kezkak eta agertzen dira, noski. Aurrak ja dira gazteak eta, bueno, pues orain egongo gara pixka bat haien zain, ez? Ez dakit, desberdina izango da, aurten. Guk ere egin dugu, ez? Ez lo que toka. Bai. Bueno, gaztentzako bakarrik ez pentsatu ere. Gazte nintzenean nire amak garbitzen zizkidan galtza txuriak, eta gero pasatzen zera zut garbitzera zure semearen galtzak, ez? Duela 4 urteagian 3 edo 4 ordurekin, baina hurrengo gunean lan egitera juten nintzen. Gauak aurpegi bat dauka eta gero goizak beste bat. Gauan fokalizazio bat ematen den bitartean bakarrikan juergan ateratzea, pues, egunetan badakazu zer egin edo zer ibili. Tan askotan, altxatu egin naizen, gauetan ez atera eta
goizean altxatu eta eguneko Sanferminak. Bakoitza bere huelga edo bere parranda dauka, ez? Bere momentua. Nire aitona egin du lan hor, nire aita ere bai, eta nik orain nahi dut baita egin lan hor, entzierroan. Heriotza bizitzaren parte da, eta badirudi bizitzarekin eta heriotzarekin jolastea dela Sanferminetako hitzordurik ikusgarriena. Entzierroa emozionantea dela argi dago. Baina zergatik jarri jokoan norbere bizitza, 6 zezenen aitzinean korrika egiteagatik. Jota daude ala. Badago dikotomia hori, ez? Bizitzarena eta heriotzaena, ez? Aktibitate horretan bizitza galdu dezakezu eta hor dago konponente hori, ez? Beldurra ez. Bueno, batzutan atzerkatzen direnean pizka bat kabreatuak bai. Baina beste ez. Suziria jo, korrika hasi eta listo. Ta jakentzen da dena eta beste bat nahi duzu. Sanferminetan ez. Korrika Sanferminetan ez, baina beste leku batean bai, nahi dut, baina hemen ez. Eta egon behar ez duken gauza bat, pues zezenak nire ustez. Es como pintar un cuadro. Te entran luces por todos los lados, sombras, blancos, negros. Entonces tú estás en tu atril y estás pintándolo y tienes que pintarlo en 15 segundos. Y todo eso tiene que estar soportado en un lienzo, que es finalmente la fotografía que tú haces en ese momento. A veces sale bien, a veces sale mal. Segun ze egunetan edo segun ze tramotan ere adrenalina puntua ezberdina da, ni hasi nintzen korrika egiten estafeta goian, eta bukatu dut Santo Domingo gehiago Iruñako jendeak korrikatzen dugun espazioa eta gure artean errespetatzen dugun lekua dena. Nik ere oso ordurik biltzen daiz beti zeren bi iloba korrika egiten dute eta entzierro pasatzen denean esaten duzu, bueno, ya está, egun bat gutxiago. Ospitaletik hainbat dispositibo aktibatzen dira, kalean zaintzen egoteko. Yo me acuerdo un corneado que hubo, que justo le cogieron aquí en el cuello y se salvó de milagro porque el asta de toro entró entre la arteria y la vena, la carótida de la yugular, no pinchó ninguna y siguió hacia arriba casi hasta llegar al ojo sin llegar a perforarlo. El hecho de verlo antes en la tele y saber que luego te va a llegar y tenerlo adelante, pues es un impacto importante. Tenemos ahí como una especie de pantalla, ¿no? Entonces estamos los medios, están los médicos, entonces cada vez que hay cierto riesgo, como ¡no! Todo el mundo se desespera, ¿no? Pues cada uno con su parte, la parte médica, nosotros laboralmente que se complica mucho el día. Entzerrorik gabeko Sanfermin batzuk ez zaizkite buruan sartzen, baina seriotasun batekin hartu behar dira, bai. Para mí un buen cuadro no es una buena acogida. Un buen cuadro tiene que tener todo. Es una explosión de composición. No me suelo despistar ni desconcentrar. Me gusta estar muy mentalizado en lo que estoy haciendo en ese ahora, ¿no? Pero el año pasado, creo que fue hacia el 8 de julio, me despisté. Guretzako beldurra baino gehiago da errespetua momentu horrekiko. Orduan badakizu edozer gauza pasa daitekeela eta okerrago dena ez dagoela zure eskutan gertatu aldena. Varios corredores que barrieron el vallado, me golpearon la rodilla, provocaron que yo cayera hacia el interior del recorrido y justo pasó la manada.
azkenean zu entzierro orduan ikusten baduzu ibilbidean zenbat eta zenbat jende dagoen. Gero egia esan benetazko korrikalariak askoz gutxiago direla. Uneko handi bat sartzen dira zezen plazan koetea jo eta bere ala, eta beste askok ere aurretik doaz. Orduan, korrikalari asko daude, baina uste baino gutxiago. Yo necesitaba terminar ese cuadro. La cámara estaba bien, así que estiré el brazo e hice una secuencia de fotografías que no quedaron mal. Me fracturé 2 costillas. Ni beti saiatzen naiz eszenak eta entzierrua balkoi batek ikustea, ez? Azkenean, animaliak dira eta errespetu handia auki behar da, ez nintzako. Bizitza sentitu nahi izatea, bizitza jokoan jarriz, ez dirudi oso zentzuzkoa. Baina, zentzurik aldu egaluzea tomatearekin, edo txitxirioak eramatea askaltzeko zezen plazara uztaileko arratsalde sargoritsuan nori otu zitzaion, su artifizialak jartzea, kartoizko zezen baten gainean, eta aurren atzetik korrika egitea jendez lepo dauden karriketatik. Ze zentzu dauka noria erraldoi batean igotzea piston bestondoak jota? Absurdua da, bai? Baina Sanferminetan absurduak badu bere lekua. Ara? Badago asentu bat ez dela ikusten, zure atzen dagoena. Beste guztia ispilutik ikusten dira. Laguneketanik egiten genuen gau pasa, gero goizean goiz nera maren dendara juten ginen, eta nola irekitzen zuen pasteleria denez, irekitzen du, igual 5 aldera, 6 aldera dago irekia pastak egiten. Eta hueltak eman, eta jendea sartzen zenean, parrez, eta zer egin duko dute parrez, Orduan ara joaten ginen, mozkor, pastak hartzen genituen, eta zezen plazara joaten ginen entzierro bukara ikustera, garroteak eta jaten. Sekolo, igual 7 huelta. Autobusean, esate du bai azkenean, geizten zara komunera, eta bai, zu, esnatu, eta ez dakiten on dauden municipalak etorri behar, eta, ze hartu behar duzu parrez. Eta, handen pitzen geneten beti, jendeak eskaka, eta beroa zudenez jendeari bota, eta jendeak azten zuten lertzak ez dizaizkion, da dena txokolatez bete, eta... Gertatu izan zait, sarri, 11:00 igo lankide hoi batzuekin, gero haieka agurtu etxerako bidean, ezagun batzuekin topatu, igual kirola arlokoak direla, edo lagunak direlako, edo herrikoak direlako, haiekin gelditu bazkaltzera, eta iaia urrengo 11:00 arte ez. Norbait amargatua balin badago, hobeda joatea. Esan nuke oso eskertua dela kazetarion lana Sanferminetan eta gustora hartzen dut. Kaletatik ibiltzen bazara, ikusten tipo hori pixa egiten, gero bi beste hor ez dakiz zertan, gero, ikusten duzu denetarik. Egon dira urteak ez dugula eguzkia ikusi ez da egun bat. Urtero esaten dizu, jun egin behartzeala eta ez dezula ezer jakin nahi, baina azken batean gelditzen zera. Nik ematen dut emanaldoan guztia. Normalean etxera joten ezinean daia oinekin ezin dualako gehiago edo lokartzen naizelako taberna baten. Dutxa batzutan aspersoretan, hor Runa Parkean, barraken ondoan, eta gero batzutan etxera. Nola mugitzen den jendea, non egiten duten lo, nola ondatzen diren, ze izan behar da, eropen bat, ona llegatzea. Behin hasita eta aldezarrean bizi bazera, nik uste oso latza daukazula, en plan bertatik ateratzeko. Nola baiteko indar bat dago zeinak hor mantentzen zaitu eta ezin eskapu egin. Nik imaginatzen dut, Murtziatik etortzen dena, lipatu behar dut. Pues normalean lagun bezala edo kuadrian ezagutzen dudan norbait, kalean entzierran ikusta eta esatea, kontxo, bazoder izan bezala, eta ni bai, eta espero dut zuk esaten ditzea, en plan, ez ere zertatza, eta ni bai, eta gero bai, tokatu zitzaidala atenditzea.
muga hori geroz eta difuminatuagoa dago. Ja ez dakizu songi, segun den, ea goiza den, atxaldea den, ez dakizu noiztik zauden kalean. Claro, nekeak azkenean ebai egiten du, pues, egotea maspaiak epaka. Anekdota bezala esango dizut, izagutzen ditutela txoferrak lehendabiziko egunean, lehendabiziko orduan autobusa utzi eta alde egin. Eta ezin duzula utzi hor, eta ez, hemen gelditzen da eta Libanoa. 14 urte batean kendu zuen bere kamiseta. Zegoen zikila, baina ez dakizuen nola, eta beretzat, bere herrian, hori ondia bat da zen bere zerbait berea ematea, uste dut zituela kendu, San Fermin guztietan eta 14an opari zidan, eta bueno, pues eskarrak eman nion, eta San Fermietan ohartzen gara denbora ez dela alperrik pasatzen. Gogoratzen gara lehen musu hartaz, lehen kubataz, lehen gau pasaz, eta lehen lumbagoaz ere bai. San Fermietan ohartzen gara daukagun adinaz. Eta bizitza badoala iesean, ura bezala, atzartetik. Lehendabiziko oroitzapenanik badu, temanionean erraldoiari nire txupetea, txikian nintzenean. Gure Aitona Amorekin igotzen nintzen txupinazoaren aurretik pixkat giroa ikustera, hamaiketakoa hartzera. Txikitan gurasoekin, gehien bat aita eta aizparekin batera entzierroetan. Nire konexioa erabatekoa da txiki-txikitatik, ez? Txikitan, goratzen naiz, takoneran ibiltzen nintzela asko. Hor betako postutan, eta gurasoekin, gurasoen lagun batzuekin, familiarekin. Zen naukakoek ez badira, entzierroak ikustera igotzen zaituzte, edo prozesioa naiz eta sekula santan ez duzun meza bat zapaldu. Berezeki aurrak amekinoak ginen Gaztelu plazako txistu eta gaita dantzaldira, ez? Bazen elkargune oso importantea. Oso recuerdo nauket. Ze nire bikotea San Ferminetan ezagutu nun, lan ez diolako, Nafarrokoa da. Bai, jende pila bat eta batzutan pixka eta gobiantea, baina keson esperientzia ona, egia esan. Aita eta foiakoa da, Fermin deitzen da, eta betianik etorri naiz bostutekin, buruandekin eta kilikekin eta denekin jolasten batea, eta goin arte. Pobre de mi batean, udaletxeko enparantzan, gurasoekin, txikiak ginen, nik 8 urte, nire aizpak 6 eta nire anaiak 3, eta sartu ginen hor, entolmo goion eta nire gurasoak etzakiten ondikatera, orduan pasa genuen apuro neko larria hor, zeren, denak negarrez, eta hori daukat oso markatua, txiki-txikitatik. Aita bazen San Fermin zale amorratua, korrika egiten zuen entzierrotan, eta jaizale peto-petoa, eta uste dute etxean bizi izan dugula txiki-txikitatik, gainera estafeta kalean bizi gara, beraz entzierroa bertatik bertara ikusi dugu, iaio ginenetik. Goratzen dut txikian nintzenean behin gurasoek eraman nindutela udaleku batera, San Fermietako azken egunetan. Ez dakit zenbat urte izango nituen 6 edo 8 urte eta kristoen haserre hartu nuela. Beti da niko zaletasun hori. 16 urte oraindik ez nituela, jaisten nintzen, kantikoak abestera, eta gero korrika igotzen nintzen balkoira ikustera. Ezin duela hori jasan, eta hortik aurrera ez dut egun bat ere falta egin. Geratu nahi nuen, baina momentuz, ez ziaten usten.
Sanferminak, beraz, etengabe handitzen ari den unibertso amaigabean nanopuntu infinitesimala bertzerik ez dira. Eta nanopuntu horretan bizigarenok gaitasun berezia garatzen ditugu. Lagunak erraz egiten ditugu, hizkuntza berriak ikasten ditugu, eta batzutan beste dimentsio batera iristen gara. Sanferminak unibertso paralelorako ataria dira. Urtean zehar dagoen giroa eta Sanferminetan dagoena ezberdina da. Askotan agurtzen ez zaituena, egun horretan agurtzen zaitu, ez? Jende pila bat batez ere asteburutan, jende guztia diruarekin, behar dituzu denentzako kanbioak, sartu eta sartu, mozkorrak ez mozkorrak, lo hartzen dutenak, umea siletak, beste mundu bat. Transformazioa egiten dugu, ez? Eta beti etorginei eta olako jendeari etortzen dena beti hartzen diogu eta naiz eta ez ezagutu egin, kapaza zara kuadrian sartzeko eta venga, etorri gurekin eta eramaten duzuz baizezen plazara edo zuzietala edo nahi zunera. Jende handu da alaiago eta beste manera batera eta bueno, guk ere alaitzen gara eta... Polita dela egitea, zeatik egun horietan jendea oso alai dago eta bueno, mozkorreak etortzen zaizkizu eta giro honean ere polita izaten da. Berezia. Madrigoa. Zamorakoa. Gabezekoa. Washington goa. Galekoa. Washington goa. Morakoa. Askoz irekiagoa da gaude, hitz egiteko, abesteko, edo zenerokeria egiteko. Hor bertan bai ausartzen garela aspaldian egin ez ditugunak egitera. Jendea kantatzen hasten denean, ez dituela edozein kanta kantantzen, bakarrik Sanferminetako kanta daude. Riau eta horrelakoak. Urtean zehar, izan dako ez dakit arazoak, kezkak, ikasketak, lana, ematen du hori gelditzen dela dena. Egun horietan bizitzeko modu oso ezberdin bat. Eta guztiok aman komunean dugula hori ondo pasatzea eta giro ona izatea, ez? Eta, niretzako hori, bada altxorra. Eian adibidez, pertsona bat zure ondoan bizi dena eta egunero ikusten duzuna, 6 batean ematen du zure lagun gina. Eta hori, increíble. Nik uste dut ez dela egun horretan ez dela gu garena. Nik uste dut egun horretan garela baita ere. Izan dut hori dela gure parte. Hiriaren transformazio espezie bat ematen da. Txuri-txuria dena. Sanferminak dituen magia hori, ez? Denak txuriz. Hor, gainera, Sanfermin giro baten barnean, eta bete-bete ikustea ez dakit, espeziala da bai. Beste sozializazio mota batzuk emateko, askoz ere interesgarriagoak, askoz ere intentsioago, intimoago. Behar bada edozein momentuan zure egunerokotasunean dituzun hori traba sozialak edo dena delakoa desagertzen dira. Mugituta daukagula gure lurraren ardatza. Sanferminetan azkenean, jendea sozialagoa da. Seitik 14 festa duzunean, edo zu kalera joan eta ikusten duzunean, gainera oporrak ditut ezakiz eta, ostra, horiek bizi dira Sanferminetarako bakarrik. Ez da gure muinean ikustu dut, beste gauza asko gara, baina bai dela oso garrantzitsua gehienontzako behin urtean zehar izatea eta astean zehar ere bai momentu desberdinak eta oso gauza potentea dira. Dena eta zahaztu, egunerokotasuna zahaztu eta pixkat festara atera, dantzara atera, lagunekin, eta espazio horiek beharrezkoa ditugu erabat. Nik uste bizipenak eta dena badela askot loratuagoa eta intentsuagoa bezala. Animalia soziala gara, eta behar dugu sozializatzea, baita ere normalizaziotik kanpo, beste espazio batzuetan, askoz ere libreagoak diren espazio hauetan, askoz ere irrazionalagoak diren espazio hauetan.
Hiri honetako festetan espazioa aldatzen da, eta denbora gelditu egiten da. Iragana, oraina eta etorkizuna nahasi egiten dira dantzan. Hori bai, Sanferminetan badirudi dena berdina dela beti, eta ez da egia aldatu egiten da. Hori bai, zenbat aldatzen da? Gauza eder gehienak bezala herriak asmatua dela esanen nuke. Gero, egia da, erakundek eta haien ganatzen dutela. Egia da, arrazoia atzetik dela, santu bat. Eta Sanferminek transmititzen dituzten emozioak edo simboloak edo baloreak oso errotutak daude. Beraz, tradizioa dira zerbaitetarako balio dutelako. Ematen du Sanferminak betidanik horrela izan direla, ez? Baina beste garai batean bai Sanferminak beste hilabetean egiten zirelako irailean, bazegoen baita ere abeltzaintzaren inguruan eta bazegoen azoka bat. Orduan ikusten dut denborarekin behar bada muina ofiziala aldatuz joaten dela, baina zerbait oso humanoa dela jendearekin ongi pasatu nahi izatea. Aintzinako hemeroteka eta egunkariak ikusi ezkero, ikusten da asko aldatu direla eta gauza asko berri samarrak direla. Txuriz jantziarena, ez? Hori peña beletak erabaki zuen eta hortik aurrera poliki-poliki edatu zen. Ez momentiko instituzionalak eta ofizialak badaudela ere programaren barruan, baina benetakoak kalean daude eta herriak protagonizatzen ditu. Herriaren dako egiten den kultura, ez? Elitismo hori gabe. Peña bakoitzak aukeratzen zuen peñaren erregina, ez? 1978 urteko Sanferminetan egin zen halako ekitaldi bat Zezen plazan, ez? Iruñako emakume batzuk agertu zirenan eta atera zuten pankarta bat. No a las madrinas, no al acoso, urrengo urtean ja madrinen kontu hori desagertu zen. Beti badituzu zure barne tradiziotxak beti Sanferminetan ere, badituzula, gero baditu ere Iruñakoak eta badira gauza batzuk egin nahi dutenak egin ditzakizkela, baina ni baitu nire barne tradizioak gehiago. Herriak sortu dituen dinamika guzti hauek, ez daukate hasierako tradizio religiosarekin erlazio handiegirik, ez? Eta hori da agian politena, ez? Sanferminen alderdi politenetarikoa, ez? Nolabaitean herriak hartzen duela bere eskuetan zer izan festaren definizio, ez? Gauza asko sortzen dira, ez? Batzuk jarraituko dute eta edatuko dira, beste batzuk desagertuko dira, ez? Besta hauek orainaldi erraldoia ematen dute. Betiereko orainaldia agian, baina bertze dimentsio batzuei galdetzeko unea da. Ze iritzi du Sanferminei buruz Jaungoikoak? San Fermín era un pamplonica del siglo IV que, conoce la buena noticia del Evangelio a través de San Saturnino, que por cierto es el patrón de Pamplona. Viene, le encandila, se convierte toda la familia de San Fermín, su padre Cismus, su madre Eugenia, los hermanos, y ahí empieza una historia, ni más ni menos que nosotros la conocemos como la evangelización. Izan liteke, hasiera batetan, erlijioarekin erlazioa handiagoa izatea, baina guztu Sanferminek ere sekularizazio puntu bat izan dutela eta herrikoitu direla, ez? Herriak hartzen ditu bere ohiturak, ez daukaten zerikusirik tradizioarekin, ez? Bere jatorria santu batena da, eta, jaia dago denontzat, eta gainera niri hori gustatzen zait, ez? Sinesten dutenentzat eta ez dutenentzat sinesten. Baina, nik uste haratago joaten dela. Ez naiz ez da religiosa, ez da zaizki gustatzen zezenak, así que festa, bai.
Eta hor bai batzen dela Iruñeko jendea, fededuna, fedegabea, alde batekoak, bestekoak, helduak, gazteak eta denetarik agertzen da. Guri santua bosta sola gaineratzeko. Baina festa eta azkenean txikitatik bizi dituzu eta barran eramaten duzu eta ez dakit. Porque nos vamos adaptando a los tiempos, surgen nuevas maneras de celebrar, pero sí, sigue teniendo ese origen religioso, sí. Bueno, alde batetik, erreligiosoaren arloa niretzat hunkigarria da, eta beste aldea da herri mugimendua, auzolana, herri jaiak, herriko jaiak. A mí mi religión es musulmán, pero San Fermín es un cristiano. También me interesa mucho saber quién es San Fermín. O sea, yo lo vivo así. Para mí es una fiesta que la vivo como una fiesta mía de Marruecos, como si fuera una ceremonia nuestra de Marruecos. Eso de juntarse la gente, de los críos también, de ver los gigantes, todo eso, pues es una emoción que yo la vivo. Nik uste dut santua, aitzaki hartuta, ospatzen da pixkat bizitza, disfrutea. Erlijio kutsuko bestak, bizitzaren ospakizuna, erritua eta batek daki zenbat gauza gehiago. Badaramagu tartetxo bat Sanfermin eta zizketan eta argi dagona da lekukotasun iradokitzaile eta adierazgarriak entzuten ari garela. Gainontzean ordenu Sanfermin zale samarra daramagu, hau da, anarkikoa. Hortaz, itzul gaitezen une batez abia puntura. Hasieran erraten ari nintzen, akabera badatorrela ematen duela. Hartzak izotz bila segitzen du. Venezia urperatzen ari da oraindik, unibertsoak ez dio handitzeari utzi eta gutxiago falta da Sanferminetarako. Apokalipsia hurbiltzen ari omen den honetan, nola biziko genituzke Sanferminak azkenak direla jakinik? Nik uste dut jendeak biziko lukeela mugari gabe. Azken finean, zer daukagu galtzeko, bihar mundua bukatzen bada. Eta festa nago, eta edozer gauza egin dezake. Ni jarraituko dut Iruñan eta jarraituko dut martxan. Azkenean hola gozatzen dut ere bai, eta loturak dira, ardurak dira, eta mundua bukatzen delako, pues igual ere disfrutatuko nuke gustatzen zaidan horrekin. Urtero gauza berberak egiten ditugu, eta urtero dira desberdin. Disfrutatzea horrela, planean. Badakigu disfrutatzen lanen, Pena mango hori ezake bukatzera baina ez nuke zer kanbiatuko. Beti bezala. Jolastu, denekin. Pues azteko orain egiten baditu zazpiegu lan eta zazpi libre, pues igual pentsatuko nuke 2 libre edo 7 libre eta 2 lan egitea. Ez gehiago, ez gutxiago, beti bezala, betiko giroa, betiko martxa. Jende askorekin elkartzea izan niretzateke niretzat gauza garrantzitsuena azkenekoak izanen baliraz. Nik irabazi, seguruenik osasuna. Aldatuko nuke gehien bat, festa giroa eta egunez bakarrik egitena. Edozer gauza egin behar duela, dena egunez, pero gauean erretiratu, baina bai, egunez egingo nituzke gehiago, seguro. Pues a tope. Osea, ez nintzateke etxetik pasatuko. Osea, egongo nintzateke lo egin gabe, pues ez dakizen bat egun. Eta a tope. Eguneko eguna eman, beti bezala, kontzertua jo, parranda egin, familiarekin egon lagunekin, eta ezaginik saiatuko nintzateke betiko moduan egota. Lehenengoa goza geratuko nintzen. Eta geratuko nintzen, egun guztiak. Txikia ginenean bezala, biziko ni gutxenez, horrela biziko gen nizuen. Bizitza bukatzen baldin bada, orduan nola biziko nituzke Sanferminak, pues segurazki egiten beste edozein gauza Sanferminetan egon beharrean. Egitera hartuko nuke, eta nahi dituan gauza guztiak egingo nituzke, baino, bat ere galdu gabe.
Nien nintzateke lanera etorriko. Sentitzen du, turistak. Baina beti uste du bizitzen ditugula azkenekoak balira bezala, zen nolabait, guretzako ere bai, gizaki finito moduan azkenekoak dira. Izan ziren gure 21 urte genueneko azkeneko Sanferminak, 22 urte genueneko azkeneko Sanferminak, eta beti dira nolabait azkenekoak, zen guari gara zahartzen ez, eta azkenean desagertzera goaz. Nik beti Sanferminak bizitzen ditut azkenekoak izango balira bezala, edo nire bizitza Sanferminak eta gero bukatuko balitz bezala, topera. Une berean zenbatu ezinezko unibertso kopurua dagoela diote. Horietako batean, gaizka naiz eta estafeta kaletik ari natzaizue. Bertze batean, amuarrain nau naiz. Ederra, Bertze batean, dantzari hau. Zuaitz bakarti hau. Dena egia da elkar eragiten ez dioten unibertsoetan. Baina unibertso horietan dabiltzan gaizka amuarrainak, gaizka dantzariak, gaizka zuaitzak, eta laurok gauza bat badugu komunean. Sanferminak maite ditugu. Unibertso horietan guztietan daude erraldoiak, kilikiak, zezensuzkoa eta txupinazoa. Guztietan dago ongi pasatzeko besta garaia. Unibertso horiek guztiak apokalipsiaren bidean doaz. Danok hilko gara. Ni neu, amuarraina, dantzaria eta baita zuaitza ere. Erabateko triskantza eta akaberara doan mundu honetan, Sanferminak parekorik ez duten harri bitxia dira, inongo zientzialaririk azaltzerik ez duen espazio denboraren tolesdura. Bestak hemen dira, baina zenbat denbora gelditzen zaio bizitzari lurrean? Estamos en la Tierra desde hace, vamos a ser generosos, unos 200.000 años. En 4.600 millones de años que lleva la Tierra dando vueltas alrededor del Sol, es muy, muy poquito tiempo. Sortu dugu ongi bizitzeko infrastruktura artifizial bat, eta infrastruktura artifizial horrek ez du biziraungo. Betirako, ezinezkoa da, fisikoki ezinezkoa da. Baina mundua bai jarraituko duela, eta Sanferminak badaude kokatuta Iruñaren erdigunean, Iruñekoa garenontzako, baina batez ere nik uste dut kanpokoak gehienentzako. Los Sanfermines son una fiesta, las fiestas nos gustan, las necesitamos, tenemos que vivirlas con alegría y como las hemos vivido siempre, como si no hubiera un mañana, como si fueran las últimas, siempre las hemos vivido así. Berri onak, Sanferminak bertan dira eta munduaren akabera oso urrun. 1000 milioi urtera. 1000 milioi txupinazo, 8.000 milioi entzierro, 50.000 milioi astraingo bals, 10.000 milioi noriaren jirabira, 585.000 milioi tombolako boleto, horietatik 40 bat saridun. Ospitalean hartatutako 100.000 milioi txonkatila bihurritu, bilioika zapigorri, trilioika arrautz frigitu txistorrarekin, kanta, dantza eta topa egiteko une horiek guztiek, gauza bakar bat izanen dute komunean. Gure bizitzako azken Sanferminak bailiran biziko ditugu. Beti izan delako horrela, eta hori delako helburua. Ahal dugun bitartean, bizitza ospatzea. Andromeda, osatzen gaituzten atomo bakoitza lehertarazteko asmoz, hurbiltzen zaigun bitartean. Bien bitartean, eta hau gertatu arte, Pamploneses, iruindarrak, ¡Viva San Fermín!